Hau gertatu zaigula eta gertatuko zaigula. Zoritxarrez. Sonda ba. Mila esker, berekin partakatzeagatik, denekin partakatzeagatik, eta berren men ere hitzein izanak laguntzen alduen beste norbait. Bale ba. Venga. Bizkaiko merkataritza, oso profesionala, asko daki aholkuak ematen dizkizu eta badaki zer behar duzun. Proaktiboa, berritzailea, produktu eta zerbitzu berriak eskaintzen ditu. Eta oso gertukoa, zugandik gertu urrats batera eta klik bakarrera. Bizkaiko merkataritza, oso Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Irakurtzea. Idaztea da. Irakurtzea idaztea da. Entzutea kantatzea da. Ikustea entzustea. Egotea. Egitea da. Hartzea, ematea da. Zure kaleak itzaltzen ari direla nabaritzen baduzu, zergatik ez duzu erosten bizirik mantentzen dituzten dendetan? Zure komunitateak aurrera egiten jarraitzea nahi baduzu, zergatik ez duzu erosten zure herriko dendetan? Ingurumenak kezkatzen bazaitu, zergatik bilatzen duzu urruti gertu eros dezakezuna? Bertakoa gogoan izan da, etorkizuna, aurrerapena eta jasangarritasuna erosten dituzu. Hartu gogoan bertakoa, Eusko Jaurlaritza. Benito Lertxundi musikariak bukatutzat eman du musikagintzan 60ko hamarkadaren amaieran abiatu zuen ibilbide oparoa. Gertu ezik, bi kantu kanpoan gelditu dira, bere irizpideen arabera ez zirelako songi borobiltzen edo, eta bestela osoa. Bai. Joxerra Bengoetxea izango da Euskal Herriko Unibertsitateko errektore berria. Atzo izan zen bozketa eguna eta Bengoetxea zuzenbidearen filosofiako katedraduna dena gaiendu zitzaion orain arte errektore lanetan aritu izan den Eba Ferreirari. Bengoetxeak bozken ia 64 eskuratu du eta Ferreirak berriz 136. Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle, ikasle eta gainerako langileen 14 parte hartu du hauteskundeotan. Nafarroako hezkuntza publikoko sindikatuak ez dira hemendik aurrera aho batez borrokan arituko. Gaur goizean Iruñean jakinarazitakoaren arabera, APAPNA, ANPE eta UGTek sinatu dute hezkuntza departamentuak proposatutakoa. Ez ordea, Steilas, Lab, ELA eta Komisiones Obrerasek eta mobilizazioi eutsiko diete. Azken lau zentral hauek protesta egin dute hezkuntza departamentuaren atarian euren desadostasuna irudikatzeko. Nazioartean, Euskal Herrian goizeko 4 zirenean sartu da indarrean 60 eguneko su-etena Libanon, Ameriketako Estatu Batuen eta Frantzia berme direla. Dena dela, Israelgo armadak ohartarazi du herrialde arabiarraren hegoaldean dituen tropei eusten diela. Era berean, Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak ohartarazi du Israelek ekintza askatasuna mantenduko duela Hezbollak akordioa urratzen badu. Gabon deizuela guztioi, Imanol Pradales eta Pedro Sánchez Moncloan bildu dira gaur arratsaldean. Eusko Jaurlaritzako lehendakariak eta Espainiako presidenteak 5etan ezarri dute aldebiko lankidetza batzordearen bilera gauzatzeko hitzordua. Hasiera batean azaroaren 6rako zegoen aurreikusita, baina atzeratu egin zen Valentzian denboraleak sortutako hondamendia dela eta bileran besteak beste oraindik gauzatzeke dauden 29 eskumenen inguruan mintzatu dira. Lankidetza eta koordinaziorako organo horren helburu nagusia da Euskadi eta estatuaren arteko intereseko gaien jarraipena egitea. Horrela, alde batetik, Gernikako estatutua betetzeko falta diren 29 eskumenen eskualdatzea jorratzeaz gain, Euskadiko agenda propioko gai garrantzitsuak ere landuko dira biharko batzorde horretan. Esate baterako, migrazioaren kudeaketa,
Europako makroeskualde Atlantikoaren sorrera bultzatzea edo Kontseilu Europarrak Euskara Europar Batasuneko hizkuntza ofizial izendatzeko prozesua bultzatzea. Lanean ari gara beraz, bihar akordio garrantzitsuak itxi ahal izateko. Euskal Autonomia Erkidegoko datorren urteko aurrekontuei begira, Alderdi Popularrak ogasun sailarekin negoziazioa bertan bera utzi duela jakinarazi zuen atzo. Eusko Jaurlaritzak beraz, EH Bildurekin jarraituko du soilik hizketan hemendik aurrera. Datorren urteko Eusko Jaurlaritzaren aurrekontuen negoziazioekin ez jarraitzea erabaki du Alderdi Popularrak. Gainera, aurrekontu proiektuari buruzko osoko zuzenketa aurkeztuko dutela adierazi dute. Javier de Andrés Euskadiko Alderdi Popularraren presidentearen arabera, gobernu taldeak mai gainean jarritako proposamenak ez ditu PPren eskariak asebetetzen, eta EAJ eta PSeren gobernuak EH Bildurekin akordioa lortzea nahiago duela adierazi du. Alderdi Popularrak Jaurlaritzak dagoeneko baztertu duen 4,7% aurrekontu igoera eskatzen zuen segurtasun eta osasun sailerako. Gainera, Popularren arabera, etxebizitza kaltetuko duten erabakiekin ezinezkoa dute bat egitea. Honela, Jaurlaritzari leporatu diote bakarrik EH Bildurekin akordioa lortzeko borondatea dutela eta ondorioz 2025erako aurrekontu proiektuaren osoko zuzenketa aurkeztuko dutela. Eusko Jaurlaritzak deitoratu egin du PP negoziazioetatik aldendu izana. Adierazi dutenez, Jaurlaritzaren negoziatzeko borondatea erabatekoa da, helburua aurrekontuetarako akordio zabala bilatzea delako. Gauzak horrela eta PP eta Sumarrek negoziazioekin ez jarraitzaren erabakiaren ostean, EAJ eta PSek osatutako gobernuak 2025erako aurrekontuak onartzeko gehiengo osoa edukitzen jarraitzen dute. Naiz eta horrela izan, Jaurlaritzak azpimarratu du EH Bilduk negoziazio mailan jarraitzen duela, eta hauekin akordioak lortzeko aukerak daudela. Atzo inauguratu zuen Bilboko udalak Angel Espartaren omenez ezarritako plaka. Tiroz erail zuen Guardia Zibilak Esparta 1975ko azaroaren 25. Hemendik aurrera Angel Espartaren memoria betirako geratuko da Bilboko bihotzean eta denon bihotzetan baita ere. Ibilbidea egiten jarraitu behar dugu, posible egiteko bizikidetza eta bakea posible egiteko geure artean. Eta batez ere biktimak sentitzeko gizartearen hurbiltasuna, gizartearen empatia. Guztiz beharrezkoa, danantzako, eta batez bere familientzako. Eta eskerrak foroari eta ayuntamientuari eta eskerrak lagundu eskolako egin dauleko posible honelako ekitaldi bat egitea, gu oso pozik gauz. Aroztegiko auziperatuei elkartasuna adieraztearen bidean manifestaziorako deia egin zuten atzo hainbat herritarrek. Ekimena datorren otsailaren batean burutuko da.
Sarek manifestaziorako deialdia luzatu du datorren abenduaren 6-rako mobilizazioa Durangon gauzatuko da eguerdeko 12-tatik aurrera. Ekimen honen harira behin betiko abestearen bertsio bat plazaratu du Sarek. Jose Ramon Bengoetxea zuzenbidearen filosofiako katedradunak irabazi ditu Euskal Herriko Unibertsitateko errektoretza hauteskundeak. Bozkenia 164 eskuratu ditu Bengoetxeak, 136 aldiz orain arte errektore izan den Eba Ferreirak. Nafarroan, hezkuntza publikoko langileen aldarrikapenen inguruko borrokan aldaketak izango dira. Hemendik aurrera, sindikatu guztiek ez baitute jarrera bera izan hezkuntza departamentuaren azken proposamenaren aurrean. Informazio gehiago dauka Irune Rejanok. Hezkuntza publikoko Steilas Lab Comisiones Obreras eta ELA sindikatuek prentsaurrekoa eskaini dute hurrengo hilabetetako mobilizazioen berri egiteko. Hezkuntza departamentuak eskaini dien akordio berria ez dute 4 sindikatuek sinatu, akordioak ez duelako irakasleen aldarrikapenak asetzen. Horregatik bilerara sartu eta irten dira. Departamentuko eskaileratan sentada egin dute akordio hau salatzeko. Beste 3 sindikatuek ordea AFAPNA, ANPE eta UGTek akordio hau sinatu dute. Honen harira 4 sindikatuek abenduaren 19an aurrekontuak onetsiko diren egun berdinean elkarretaratza deitu dute eta urtarrilaren 30ean 3. greba eguna deitu dute. Nafarroko hezkuntza publikoko gehiengo sindikalak, Lab, ELA, Steilas eta Comisiones Obrerasek, ez dute hezkuntza departamentuak eskainitako akordio berria onartu eta mobilizazioekin jarraituko dute. 4 sindikatuek agerraldi bateratu bat egin dute, Jimenoren eskaintza lotsagarria dela esanez eta datorren mobilizazioak iragartzeko. Gaur sinatuko den dokumentuak ez ditu irakasleon aldarrikapenak inolaz ere asebetetzen. Ratioen jaitsiera ez da hezkuntza etapa guztietara edatuko eta urrun geratzen da sindikatu planteatutako proposamenetik. Gainera, neurri asko asmo hutsa besterik ez dira, epeak eta finantziazioa zehaztu gabe geratzen delako. Era berean, erosahalmenaren inguruan inolako aipamenik ez du aintzat hartzen dokumentuak. Halaber, oso larria iruditzen zaigu Jimenok eta Hezkuntza Departamentuak egindako mehatxua eta ultimatuma. Ez dugu onartuko hurrengo ikasturtean indarrean jarriko diren neurriak balizko itun batean sinatzearekin lotzea. Edukiaztarago, baita hezkuntza kontseilariaren formak ere txarretsi dituzte sindikatuek. Modu berean, oso larria iruditzen zaie Jimenok eta Hezkuntza Departamentuak egindako mehatxua eta ultimatuma. Negoziazio prozesua korrika eta presaka egin duela leporatu diote Jimenori. Horregatik, protestei eutsiko diote 4 sindikatuek. Abenduaren 19an
parlamentuan onetsiko diren aurrekontuaren egun berdinean, arratsaldeko 6etan kontzentrazioa deitu dugu, eta era berean urtarrilaren 30ean irakaskuntza publikoko irakaslegoa greba egunera deitzen dugu. Txantaiarik eta ultimatumik ez dugulako onartuko eta benetako negoziazio prozesua nahi dugulako. Beraz, goizeko bileran sartu bezain pronto atera egin dira 4 sindikatuak. Departamentuan beran eserialdia egin dute. Beste aldetik, hezkuntza publikoan ordezkaritza txikiagoa duten AFAPNA, ANPE eta UGT sindikatuek hezkuntza departamentuak eskainitako akordioa sinatu dute. Adierazi dutenez, bizi duten egoera sakona aztertu ondoren, erabakia irakaslei dakarzkien hobekuntzak ez galtzeko eta 2025erako aurrekontu blindatu baten aurrean sinatu dute. Atzo eman zuen ezagutzera asko Jaurlaritzak 2024ko 3. eta azken soziometroa. Hainbat datu esanguratsu islatu ditu txostenak tartean, osasungintza, lan merkatua eta etxe bizitza direla Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako biztanleen ardura nagusiak eta bikoiztu egin dela azken 14 urteetan politikarekiko interesa duten Euskal Autonomia Erkidegoko herritarren kopurua. Hego Euskal Herriko 4 herrialdeetako gazteen osasun mentala hitz batekin deskribatu beharko balitz, kezkagarri hitzak nahiko ongi islatuko luke egungo panorama. Hain justu ere, realitate iluna marraztu du gurea geroa atari digitalak gazteen buru osasunaren egoeraz kaleratutako inkesta batean, eta ondorioetan horixe bera bistaratu du, kezkagarria dela gazteen buru osasunaren egoera. Donostian hizkuntza gutxituen kongresua martxan da atzo eta gaur bitarte. Bertan izan da gure berri emaile Udane Arbeo, ekimen honen nondik norakoak ezagutzeko asmoz. Hizkuntzen irabazia foroak 15 hizkuntza gutxitu bildu ditu Donostian. 2 egunez kursalen hizkuntzen irabazia kongresua egin dute Langune Euskal Herriko hizkuntza industria elkarteak Fuen Union of European Nationalities erakundarekin batera antolatuta. Euskara bezalako hizkuntza gutxituek tokiko ekonomiari egiten dioten ekarpena agerian utzi nahi izan dute. Eider Mendoza Gipuzkoako diputatu nagusiak esan du, hizkuntzek batzen gaituztela eta etorkizuna nahi duela gure komunitatentzat eta gure hizkuntzentzat. Horra euskara ezinbesteko tresnatza du Gipuzkoar berrientzat eta etorkizunean izango direnentzat. Beraientzat
gizarteratzeko tresna ezinbestekoa izango da euskera, eta aldi berean sekulako ahalegina egin behar dugu danok, euskera hainbeste hizkuntza berrien artean gutxitu ez dadin murgildu itsaso zabal horretan eta bertan galdu. Baina hizkuntza bat jakiteaz gain erabili egin behar da eta horiek elkarrekin batera joateko beharra azpimarratu du Mendozak. Ezagutza maila handitzen ari da, baina erabilera ez neurri berean eta hortaz hor ere erronka handi bat daukagu. Kongresuan hizkuntza gutxituek teknologia berrietan eta ingurune digitalen presentzia izateak duen garrantzia azpimarratu dute. Arreta jarri ahalegin horrek suposatzen duen erronkan eta aukeran. Europan eta munduan badire hizkuntza komunitateak antzeko desafiak eta egoerak bizi dituztenak. Horregatik horietako batzuk batu dituzte Donostian, gainontzeko hizkuntza komunitateetatik ikasteko eta Euskal Herriko eragile, elkarte eta erakundeek egiten ari diren berrikuntza ahalegina partekatzeko. Testuinguru horretan Euskal Herriko zein Europako 30 hizlaritik gora bildu irakursalen eta 15 hizkuntza gutxituren egoera eta errealitateak partekatu dituzte. Palestinarekin elkartasuna taldeak mobilizazioetarako deia luzatu du Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan datorren ostiralerako. Palestinarekin elkartasuna taldeak Gasteizen, Donostian, Bilbon eta Iruñan egin du deialdia azaroaren 29 ostiralerako Israelekin harremanak haustea aldarrikatzeko. Israelen desegitea bidean harreman oro eten lelopean, mobilizazioak Nazio Batuen erakundearen zatiketa planaren 77. urteurrena dela eta egingo dira. Taldearen arabera, 1947ko Nazio Batuen erakundearen zatiketa planak erakusten du Israelen sorrera ez zela posible izango mendebaldeko imperialismoaren laguntzarik gabe. Estatu Batuen eta Europako potentziek Israelen edapena eta indartzea lagundu dutela salatuz. Euskal Herriko gobernuak, enpresek eta beste eragile batzuek Israelekin dituzten harreman militarrak, diplomatikoak, komertzialak eta kultura eta kirol arlokoak salatzeko eta hauen aurka borrokatzeko kanpaina bat iragarri du Palestinarekin elkartasuna taldeak. Eta harreman hauen aurka mobilizatzeko eta borrokatzeko deia egin dute. Arratsaldeko 7:00 dira deialdiak Bilboko Federico Moyua plazan, Gasteizko Andra Mari Zuriaren plazan eta Donostiako Gipuzkoa plazan. Eta 7:00 izango da Iruñako Udaletxeko plazan. Bestalde Jala Nafarroak beste mobilizazio bat deitu du larunbaterako Iruñean. Golem zinematatik abiatuta giza eskubideen defentsan eta Israelen ekintzak gaitzesteko. Aita Mariontziak 33 migratzaile erreskatatu zituen joan den ostiralean Mediterraneoan Libiako salbamendu eremuan. Bakarrik zihoasten 3 adingabe daude erreskatatutakoen artean. Yes, keep calm guys, keep calm, okay? We are here for help. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. How many people? How many people? How many people? Okay. Dos. Tres. Largamos un momento. Cuidado la pompa, Cuidado la pompa. Por ahí no. Erdiz bizirik plataformako kideak Nafarroako gobernuko ingurugiro eta industriaren departamentuen aurrean bildu dira gobernuak erdizko meategi proiektuarekiko duen jarrera salatzeko. Herritarren hitza errespetatu eta proiektuaren tramitazioa geldi dezala eskatu diote Nafarroako gobernuari. Erdiz bizirik plataformako kideak Nafarroko gobernuko ingurugiro eta industriaren departamentuen aurrean bildu dira gobernuak erdizko meategi proiektuarekiko duen jarrera salatzeko. Plataformako kideek adierazi dutenez, herritarren iritzia ez du kontutan hartzen gobernuak, kapitala eta haien interesak baizik. Gehitu dutenez, proiektua UGEP gisa inposatu nahi diete orain. Kortea.
Gainera, Magna, Nafarroko enpresa kutsakorrenetakoa dela salatu du Erdiz Bizirik plataformak. Honen arira, gaineratu dute, Nafarroko gobernuak eta enpresek estrategia propioak dituztela eta proiektu hori ez dela bateragarria haien bizimoduarekin. Hortaz, proiektuaren tramitazioa gelditzeko eskatzen dizuegu. Herritarren hitza errespetatzeko. Ez dugu etxiko, ez dugu utziko Nafarroan gelditzen diren herri lurrak gure etorkizuna sostengatzeko beharrezkoak multinazionalei oparitzea. Plataformak gehitu du, Magnak erdizko bazkalekua sahatzeaz gain aldu demendi guztia xeatu nahi duela orain, azkarateko meategiaren zabalpenarekin. Nafarroko gobernuak herritarren interesaren gainetik kapitalaren interesak babesten dituela salatu du. Ingurumen departamentura sartu dira elkarretaratzea amaitostean plataformak dituen alegazioak aurkezteko. Gipuzkoako 9 lanbide ikastetxe saritu ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak hondakinak prebenitzeko Europako astearen baitan ekonomia zirkularra bultzatu izanagatik. Hondakinak prebenitzeko Europako astearen baitan Aldundiak Gipuzkoako lanbide heziketako 9 ikastetxe saritu ditu ekonomia zirkularrarekin duten konpromisoagatik. Sormen eta jasangarritasunarekiko konpromisoa izan dira protagonista nagusiak, material birziklatuak dituzten eskultura berritzaia sortu dituzte gazteek eta ikusgai egon dira Donostian Okendo plazan ezarri duten GK Recycling karpan. Ekonomia zirkularra modelatu erakusketa artistikoak Gipuzkoako lanbide heziketako ikastetxen laginba jasotzen du, hondakinak arte bilakatu dituzte. Jose Ignacio Asensio jasangarritasuneko diputatuak aintzatespena eman die ingurumen hezkuntzarekin eta ikasleen artean praktika jasangarria sustatzearekin aparteko konpromisoa erakutsi duten ikastetxeei. Hauek izan dira sarituak, Irungo Mendibil Prestakuntza Zentroa, Aretxabaleta Lanbide Eskola, Mutrikuko Kardala, Zarauzko Oteitza Lizeoa, Elgoibarko Meka Lanbide Eskola, Tolosako Peñaskal, Azkoitiko Izarret Lanbide Heziketa, Hernani Lanbide Heziketa eta Oñati BHI. Gipuzkoako gazteen sormena eta ekonomia zirkularra bultzatzea izan du helburu erakusketak, garapen eredu jasangarriago baterantz aldatzeko motor gisa. Eskultura horien bidez ikaslek birziklatutako materialak pieza artistiko bihurtu dituzte, eta erakutsi dute hondakinak baliabide eta produktu berri bihur daitezkeela beste erabilera bat emanez. Gazteak gizarte jasangarriago bateranzko eraldaketan inplikatzeko garrantzitsutza jo ditu Aldundiak horrelako ekimenak. Azaldu dute hezkuntzan ekonomia zirkularra txertatzea funtsezkoa dela baliabideak modu eraginkor eta arduratsuan kudeatuko dituen etorkizuna eraikitzeko. Era berean adierazi dute ekimen horrek kontzientzia ekologikoa sustatzeaz gain ikaslei beren etorkizun profesionalerako funtsezkoak izango diren trebetasuna garatzeko aukera eman diela, jasangarritasunera gero eta bideratuago dauden sektoreetan. Ekonomia zirkularra modelatu erakusketa baliagarria izan da bizitzaren alderdi guztietan jasangarritasuna integratzearen garrantziari buruz hausnartzeko hezkuntzatik hasi eta industria ekoizpenera arte. Ekonomia zirkularra modelatu erakusketa baliagarria izan da bizitzaren alderdi guztietan jasangarritasuna integratzearen garrantziari buruz hausnartzeko hezkuntzatik hasi eta industria ekoizpenera arte. Nazioartean, Israelgo gobernuak eta Hizbulak Libanon su-etenak gauzatzea adostu dute. Akordioa gaurtik aurrera izango da martxan eta 60 egun iraungo ditu.
Benito Lertxundik agur esango dio musikaren munduari, 60 urteko ibilbide artistikoaren ostean erretiratzeko erabaki hartu du oriotarrak eta hala jakinarazi du gaur goizean Gernikan eginiko agerraldian. Egun trista gaurkoa euskal musikagintzaren Benito Lertxundik iragarri baitu 6 hamarkadaren ostean musikagintza utziko duela. Gernikan eman duen agerraldian eman du horren berri eta adierazi du 6 hamarkadetan etenik izan ez duen ibilbide oparoaren ondoren kontzertuak ematari usteko garaia dela, naiz eta ez duen baztertzen bestera batera musikagintzarekin eta sormen artistikoarekin harremenetan jarraitzea. Benito Lertxundik Gernika kontzertuan diskaren aurkezpenean eman du Benito Lertxundik erabakiaren berri. Kantuz sortu naiz eta kantuz nahi bizi. Benito Lertxundik agur esan die holtzei 6 hamarkadetan izandako ibilbide oparoaren ostean. Nire baitan ja erabaki hartua zegoen eta bildu nituen nire bide lagun izan diren, eta izan diren musikari eta tekniko eta guzti hori bildu nituen eta hartu nuen erabakia botanien. Erabaki nuen 60 urteko kantagintzari amaiera ematea. Usteko erabakia zergatik hartu nuen? Ez nizelako ja sentitzen. Publiko bizitza bat egiteko eta kontzertuak eta ematen segitzeko eta gora bera guztiekin eta zailtasun guztiekin. Baina behar da, alako nolabait esateko, behar duzula hori. Baina behin eta aliatzen denean, eta noizbait aliatu egiten da beti, aliatzen denean, ja, ez zaudela egon nahi zenduken moduan, oberena da, moztea. Eta nik moztu urte honen hasieran egin dut, baina mozten hasi nintzen duela urte segurenik. Orioko bardoa beraz ez da oholtzetara itzuliko, baina ez du baztertzen musikarekin edo sormen artistikoarekin harremanean jarraitzea. Eta horren erakusle, gaur aurkeztu duten Benito Lertxundik Gernika kontzertuan diskoa. Iazko azaroan Gernikako Jaialai pilotalekuan eskainitako kontzertu gogoangarria jasotzen du diskoak. Benitoren repertorioa jaso du diskoak, hemen orduan, kontzertu hartan eman zena, eta, kantu berrien ondoan aspaldiko eta oso kantu ezagunak tartean, baita doinu instrumentalak ere bere entzuleak askotan entzun dituztenak kontzertuetan, baina inoiz ere grabatuak edo publikatuak izan ez direnak, horiek ere jasotzen dira. Eta tartean, kanta inedito bat, ez nabil ezeren bila izenekoa, hori entzuna izango da bertan. Benitok berak adierazi du ez dela izan bilatutako diskoa eta eskerrak eman dizkie bere alboan izan dituen bidelagunei. Kultura agendan ze berri dugu aste honetan Iratia Gerrazkonaga. Ostiralean abiatuko da Gida Bira gure museoak bertsotan, ekimena Bizkaian. Ekimenak Bizkaiko museo eta aretoetako ondarea eta bertsogintza uztartuko ditu. Bisitariei esperientzia kultural berezi eta erakargarri bat luzatzeko helburuarekin. Azaroaren 29 eta 30ean, esan bezala ostirala eta larunbatean, eta abenduaren 1 eta 3 izango dira bisita gidatuak. Ekimena Euskararen nazioarteko egunaren harira antolatu du Bizkaiko Aldundiak eta 16 bertsolarik hartuko dute parte. Ostiralean abiatuko da beraz, Gida Bira Bermeoko Arrantzale Museoan, Ander Elortegi eta Enare Muñategi bertsolarien eskutik. Arratzaldeko 6etatik aurrera. Iñaki Markaidaren argazkiekin edertutako Bermeo Portu Zaharra, 1877-2024, erakusketan murgilduko dira bertsolariak.
Azaroaren 30 berriz, 2 izango dira hitzorduak Bilboko Arkeologia Museoan, Iruri Altzerreka eta Gorka Pagonabarraga bertsolariak izango dira bertan bostetan, eta Neandertalak erakusketa izango dute abiapuntu. Gainera, Bilboko Euskararen etxean, Maite Sarasola eta Sabat Gaiatebeitia izango dira 12etan. Euskararen interpretazio zentro berrituko edukiei buruz arituko dira eurak. Eta abenduaren batean ere hainbat saio izango dira. Bertan egongo direnak, abenduaren 3 arte esan bezala. Eta 3an azkenik, 2 ala 2 Bilbon goizez, 11:00 Sabat Gaietebeitia eta Ane Labaka bertsolariak Bizkaiko Foru Jauregian arituko dira bertsotan. Eta arratsaldeko 6etan Maite Sarasola eta Eneko Abasolo bertsolariek ondare aretoko bisita gidatuko dute. Sormene jaialdiaren udazkeneko edizioa abian dagoeneko eta abenduaren 3 bitartean izango da Galdakaon. Euskara hegemonikoa izango duen programa ardatz hartuta, Euskara sormen genero berrietan txertatu eta emakumeek kulturaren transmisioan izan duten funtzioa erakustea izango du helburu sormenek. Aurtengo udazkeneko edizioa ere esentzia eta arima berarekin datorrela nabarmendu dute antolatzaileek eta azaroaren 27 dagoeneko hasia bai da sormene, esan bezala abenduaren 3 Iturrondo plazako karpan eta herriko beste zenbait txokotan gauzatuko da. Aste honetan zehar ikaslekin eta gurasoekin lanketa egiteko askotariko ekitaldiak prestatu dituzte. Aurten, gainera, talde eragileen ekarpenak aintzat hartuta, ahozko transmisioan jarri da begirada horretarako, alde batetik Galdakaoko sortzaileen lana eta bizimodua dokumentatu eta zabalduko du emakumeen garrantzi bereziarekin. Izan ere, Zuluagari buruzko Romualda Panderoaren bidaia ileskorra liburua ondu du Gontzal Carrasco historialariak eta trikitilariak eta herrian egingo da liburuaren aurkezpena. Azaroaren 29an, ostiral honetan, arratsaldeko 6etan. Irakurketa bateratua izango da eta Romualdaren familiak bekeako bizilagunek, Andramari erabide eta Leidu elkarteek zeinbeste zenbait herritarrek irakurriko dituzte labetik atera berria den liburuaren zatiak. Bestalde, hori alde batek, baina bestalde, literatura arloan ere, azaroaren 30an, larun batean, sormeneren ekitaldi gehien batuko den egun horretan, besteak beste, egun osoan zehar, Euskararekin konpromisoa erakutsi eta irakur zaletasuna bultzatzeko liburua opari ekimena dakar Bagabiz Euskara Elkarteak. Jarraian, eguerdi filosofikoak, herriko artista gazteak eta Euskal Herriko mailakoak elkarlanean batuko ditu filosofia eta sorkuntza uztartuz. Eta amaitzeko, arratsaldean, kultura tradizionala eta abanguardia uztartuko ditu Euskara bere saltzan ekimenak. Debin ere dantza akademiaren euskarazko saltza tailerraren eta gozuan salsa taldearen kontzertuaren bitartez. Eta abenduaren 7irako, datorren larun baterako, Euskal Herriko lehenengo ikadromoa antolatu dute Durangoko azokan. Ekintza 4etatik 6 laurden gutxiago dara antolatu dute Landako ikastetxean. Durangoko azoka euskaltzaleen bilgunea izaten da urtero eta aurten ikalarien bilgune izatea ere nahi dute. Horrela, Zirrika taldeak ikadromoa antolatu du 59 edizioko nobedadetako bat izango dena hain zuzen. Ikadakitenak eta ez dakitenek ere guztiak daude gonbidatuta. Ikadromoa Donostiako Bagera Euskara Elkarteak gidatuko du, bertako kideek azaldu dutenez. Laukoteak osatuta jardungo dute ikas 15 minutuero taldez eta gaiz aldatuz dinamismoa emateko. Izena emateko online formularia prestatute, baina telefonoz ere eman daiteke. Itanoarekin lotutako beste jarduera batzuk ere izango dira azokan, abenduaren 6an, esaterako hitzaldia izango da, areto nagusian. Lehenengo badiarduguk ikasteko APA-I aplikazioaren bertso berriak eta ika.ahotsak.eus webgunea aurkeztuko ditu. Eta ondoren, Fernando Oiartzunek Leitzako iketa izango du hizpide. Grabazioak sarean nola kontsultatu.
izenburupean. Abenduaren 7 berriz, larunbatean, ik eta biok mahai inguru antolatute goizeko 11:30 Durangoko museoan. Hizkuntza larrialdiari aurre egiteko manifestazioa antolatu du Durangon abenduaren 7an Euskal Herrian euskaraz herri mugimenduak. Egingo dituzten aldarrien inguruan hitz egiteko gurekin ditugu Intza Gurrutxaga eta Sugoi Etxarri koordinatzaileak. Ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei ere gurean izatearren, duela 45 urte Durangoko azokan jende aurrean aurkeztu zen elkarte euskaltzalea dan zuena. Beraz, ez da kasualitatea oraingoan mobilizazio nazionala azokarekin bat ere egitea, ez da? Bai, egia da, ez da aurrenengo aldia Durangoko azokan Euskal Herrian euskarazek manifestazioa egiten dula. Oain dela 3 urte gintzan azkenekoz baitare azokan testu inguru hori baliatuz manifestazioa. Eta beraz, 3 urten ondoren aurten berreskuratu dugu hitzordu hori. Bai, eta gero sorreran, Euskal Herrian euskaraz duela 45 urte sortu zen, baina sorreran bere buruari jarri zuen helburu bat, Euskal Herri euskalduna lortzea. Pauso asko eman dira, norabide hortan, baina, oraindik asko dugu egiteko. Eta, gero sakonduko dugu pixkat larrialdi linguistikoan ideian eta, baina, ikusten dugu beharrezkoa dela beste bultzada berri bat ematea euskeran aldeko borrokari eta mugimenduari eta, kontestu hortan baita. Bai, esan bezala gainera, 45 urte daramazazu Euskal Herriera bat euskalduntzera bidean lanean, euskararik gabe, Euskal Herririk ez lelopean ekin zion bideari mugimenduak, gaur egun herri mugimenduaren helburu nagusiek bere horretan diraute? Bai, guztiz, esan dugun bezala, oraindik pila dago egiteko, orain dela gutxi Iñaki Urrebasok indu pixkatez, Goitiberako analizia, euskararen egoeraren ingurukoa, eta ondorioa garbia da. Euskara ez dago egoera osasuntsu batean, euskara oraindik diglosia egoera larrian dago, eta horrek esan nahi du euskaraz bizitzeko aukera hori erreala izateko pila falta zaigula eta asko borrokatu behar dugula oraindik horta iristeko. Euskal Herriko hizkuntzen arteko harremana gatazkatsua izan da historikoki eta bada gaur egun ere elebitasunean bizi gara Euskal Herrian, nola ulertzen duzu elebitasun hau? Zugoik aipatu ez, diglosia egoera batean gaudela, hemen Ipar Euskal Herrian hizkuntza frantsesa da gailentzean hegemonia dakanak edo inposatzean hizkuntza eta Hego Euskal Herrian espainola. Eta, euskara orduan dago, diglosia egoera batean gaude, non bi estatu daude, hizkuntza hegemoniko batzukin, eta horiek zapaltzen gaituztena. Eta beraz, hori da, elebitasun orekatua askotan aipatzen da, baina elebitasun orekatua berez ez da ideia faltsu bada. Elebitasun orekatuan gizarte batek ezin du bi hizkuntza bat beti gailenduko zaio beste bati, eta hori gaur egun ikuste dugu hemen Euskal Herrian, eta beraz, pixkat hori da. Bai, eta gero baitare, aipatu barra ez, momentu honetan ez dagoela euskaldun elebakarrik, eta hizkuntza batek bere biziraupenerako lurralde bat non guztiz euskaraz funtzionatzen duen beharra du, eta hori ikusi da historian zehar eta munduko txoko desberdinetan. Eta beraz, ez gaudela egoera orekatu batean eta oso urrun gaudela hortatik ez. Guk uste dugu elebitasun hori badela modu bat baita ere diglosia egoera hori edo hizkuntzen arteko desoreka hori mantentzeko eta iraunarazteko, orduan uste dugu baita ere hori zalantzan jarri behar dugula, kritikatu behar dugula eta aldarrikatu behar dugula Euskal Herrin euskeraz bizitzeko eskubidea eta nagusitasunez euskeraz bizi behar garela edo egoera hortara iritsi behar garela. Beraz, ezin dugu diglosi hori ulertu lurraldetasunaren egoera ere ulertu gabe. Euskal Herrian euskarazentzat hizkuntzen arteko harreman gatazkatsua bizi gara, gazte izan da ere borroka egin behar dugula uste duzue? Bai, zalantzai gabe, borroka azken finean testu inguruak aldatzea, borroka molde berriak sortu behar dira, eta belaunaldi berriok hortan horri espadio heltzen,
horrek eduki lezaken arriskua da, borroka horrek ez jarraitzeko eta horretan gehatzeko, eta noski baietz, Euskaren aldeko borrokande gaztiak implikatu beharra dago, gazteak implikatuta bagaude, hori Euskal Herrian euskaraz gain, gazte euskaltzaleen sarea ere hor dabil, baita ere euskaran kontzientzia hori zabaltzen gaztean artean. Eta, alare gazteta ezin da mugatu borroka hau, nik uste gaztiaz gain gizarte osoak eman berdula beria borroka honetan de bai, beste borroka askotan bezala. Eta gero, belaunaldi bezala ustut importantea dela, jaso dugu azkenan borroka baten emaitza, eta eskolan gutako gehienak edo parte importante bat euskaraz ikasi dugu, baldintza minimo batzuk ikusi ditugu, eta horrek ekartzen duna da neurri baten sentsazio ukitza egina dagoela, eta euskeran egoera salbatuta dagoela, euskaraz bizitza posible da, eta oso urruti gaude hortatik. Orduan, ustut, belaunaldi bezala baita ere, hartu behar duela kontzientzia zergatik iritsi garen puntu ontaraino, zenbat falta den euskalduntzeko, eta benetan gure burutik hasita ez, eta kale eta saretara eta espazio desberdin guztitara euskaraz bizitzeko eskubide hori zabaltzeko eta aukera hori zabaltzeko, eta orduan, ustut hori ere tokatzen zaigula gazte bezala. Bai, gazteak aipatu ditut, gehien bat belaunaldi berri itiraka, izan ere, hasian aipatu bezala duela 45 urte hasi zen herri mugimendua da Euskal Herrian euskaraz, baina aurpegi berriak ditu orain zuen mugimenduak, zuek zarete aurpegi berri horien erakusle, eta Euskal Herrian gazteek ere mobilizatzeko plataforma bat ere sortu duzue, borroka egiteko moldeak ere aldatu dira. Konta eguztu pixkat gehiago Euskal Herrian gazteok nola egin dezakegun borroka? Hor, gu badugu hor pixkat atzetik harreman sare bat, ez? Unibertsitateetako euskaltaldeekin harreman estuan gaude, gazte euskaltzaren sareekin, ni gazte euskaltzaren sareko parte naiz ere. Orduan, hor harreman horietatik nik uste dut ari garela diskurtsoak eta plantamenduak eguneratzen, ari garela borroka molde berriak pentsatzen eta martxan jartzen, horren adibidea da adibidez gaztealdia, dinamika, eta orain beste kanpaina bat abiatu da baita ere euskaraz biziko garen belaunaldia gara, eta pixkat ari gara astintzen, behitik gora, azkenan berria gara, Euskaren aldeko mugimendua oso adinez oso heldua zen, orain dela gutxi arte, eta orain ari gara sartzen. Eta horre erronka badugu, guzti honi buelta bat emateko eta Euskaren borroka gaztetzeko baita. Eta hori pixkat euskalgintzan ikusten oroar badagoela belaunaldi aldaketa bat, badaudela aldaketa batzuk eman diala, eta horrek ate batzuk edo aukera berri batzuk irekitze ditula, batez ere, gaurrengo testuinguruta egokitzeko baita ere euskaran aldeko borroka hau. Gaur egungo testuingurua aipatuta, konta eguzue, nola ikusten duzu euskararen egoera? Egia da, sentsazio eduki dugula urtetan zehar aurrera aginduaz dela, euskaran egoera hoberantzi joala, eta egia da, bilakaera positiboa izan du dela, borroka asko hori esker, eta borroka asko eta egitura asko sortzen herri mugimendutik eta euskalgintzatik, lortu da egoera bilakaera positibo bat, baina egia da azkeneko urte luzetan, 10-15 urtetan, estankamendu bat edo ikusten dela. Orduan, bagaude estankamendu baten, eta gaina estankamendu horren barruan, azkeneko urtetan ikusi dugu oldarraldi bat edo erasoaldi bat bizitzen hasi garela, ez? Lehenagotik zeuden mehatxu edo zeuden kontrako indarrek, oain indarra handiago zitzen dute, eta lortuta genuen hori atzera botatzen saiatzen ari dira, ez? Diskurtso politikoen aldetik, mediatikoki ere gerozta euskeran kontrako diskurtso gehiago zabalduz, eta epaiketetatik, ez? Epaitegietatik. Orduan, uste dugu oldarraldi horren aurrean bi bide dauzkagula, edo gure helburuak eta aspirazioak gutxitu eta murrizten joan, ez?
eta horrek eramango gaitu estankamendu hori luzatu edo atzerakada batera, edo oldarraldi hori probestu, benetan kontzientzia bat hartzeko, eta horri aurre eginez bizitzeko, biziberritzeko euskaren aldeko borroka eta mugimendua. Orduan guk bigarren horri arroaldia deitzen diogu, eta guk hortara deitzen dugu, euskalduna deitzitugu arroaldi hortara. Oldarraldi guzti honen aurrean, beraz, arroaldira egiteko deia egiten duzue? Bai, hori da, azken finean zugoik aipatu du, indar guztiak edo, indar asko dazkau aurka, hor dago globalizazioa, hizkuntza gutxitu ororen kontra da biena, eta hor oso garrantzitsua da kontzientzia hori hartzea eta aktibazio hori, eta oldarraldi honen edo aurkako indar hauen aurrian kolektiboki indartzia, saretzia eta horri erantzun indartsu bat ematia. Erantzun horren erakusle izango da abenduan egingo den manifestazioa, Durangon egingo den manifestazioa? Bai, hori da. Azkenan, pixkat hemen larrialdi linguistikoa aipatu da, ikusi delako irizpide desberdin batzuk betetzen ari direla, kezka sortzen ari direnak, eta euskalgintza osoa batzen gaitu ideia horrek, larrialdi linguistikoan gaudela, eta euskalgintzaren kontseilua hori lantzen ari da hori ezaugarritzen eta argudiatzen eta bar. Gu horren parte garen einean, baitare ideia horren kontzientzian lagundu nahi dugu, eta gainera uste dugu, Euskal Herrian euskarazetik, argi dugu larrialdi linguistiko horren irtenbidea benetan badela gure hizkuntzarentzako estatu bat sortzea, Euskaren Errepublika deitzen duguna. Hau da, uste dugu independentzia beharrezkoa dugula, benetan euskaraz biziko bagara, eta hori mugimendu desberdinen artean egin behar dugula, borroka desberdinen baturatik etorriko dela, baina horren kontzientzia hartu beharra dugula, gure larritasun horren aurrean irtenbidea hortik joango dela. Eta bai, bada modu bat Durangoko mani nazional hori oldarraldi horri erantzun bat emateko, baino baita ere independentzian aldarrikapen hori kalera ateratzeko, indartzeko eta horren kontzientzia hartzeko. Bai, hori, azken finean larrialdi linguistiko honen aurrian hori, zugoik aipatu du euskalgintzak oroar diagnostiko horretan edo egoera horretan bat ite deula, eta pixkat hori gainditzeko, eta kontseilua ere badabil horretan, hori gainditzeko proposamen bat iteko, eta guk zentzu hortan argi dakau eraikitzen hasi berdela Euskaren Errepublika hori, independentzirako bide hori iten hasi berdeula, eta horretan indarra jarri. Euskalgintza kontseilua aipatu duzuela, urte hontan irakurri ditugu hainbat albiste nola euskararen kontrako oldarraldi judiziala kaleetan eta izaten ari den, saretu egin zarete, hitz egin duzu beste hainbat erakunderekin eta diagnostiko berera heldu zarete? Bai, diagnostiko berera baino, badugula adostasunezko oinarri bat, diagnostiko partekatu bat batuz aldaturen bidetik eta ari da egiten momentuz, baina larrialdi linguistikoaren egoera hortan gaudenaren adostasun bat badugu, egoera larria dela eta gure hizkuntza alarmak piztu behar ditugula, gure hizkuntzan bizi berritze prozesuan inguruan, hortan badugu adostasuna. Eta gero nik gehituko nuke beste kontu bat oldarraldian ingurun, oldarraldia ez dela fenomeno isolatu bat ulertu behar duguna euskararen ardatzean bakarri, baizik eta dela mundu mailan ematen arien olatu erreakzionarioaren, gorakada erreakzionarioaren variante edo adar bat gehiago ikusten ari gara nola lortu diren eskubide desberdinen konkista horietan atzerakada plantatzen ari diren sektore desberdinak, eta ustut seinalatu eta salatzea tokatzen zaigula, momentu honetan oldarraldiaren eragile diren, euskararen kontrako oldarraldiaren eragile diren horiek, ari direla baitare olatu erreakzionario hori indartzen, eta kasu honetan baditugu bere burua ezkertzat duten alderdiak eta sindikatuak. Orduan, ustut hori ere seinalatzea dagokigula.
Badira, normaltasunera eramaten ari direan hainbat ideia agian ez, ezkerrera ere iristen ari diren ideia agian eskuinekoak direnak. Bai, eta oldarraldi hori ukatzea azken finean, oldarraldi hori hor dago, atzera pauso batzuk orain arte lortu dian eskubide batzutan edo lortu dian neurri batzutan atzera pauso batzuk eragiten dabiltza eta oldarraldi hori ukatzea da realitateai bizkar ematea eta ez litzake izango realista. Agustia kontuan izan da, beraz, bi erronka nagusi dituzue, bai Euskal Herrian euskaraz bera mugimendua bera indartzea eta bestetik oldarraldi guztionei aurre egitea. Bai, nik uste dut momentu honetan beharrezkoa dela kaleak hartzea, euskaran aldeko borroka kalean ere egin behar da, momentu honetan tokatzen da erantzun sozial potente bat ematea, eta bide hortan baita ere kontzientzia hartzea, gure hizkuntza ez dagoela egoera honean, de hecho, egoera kezkagarrian gaudela, eta frogatzea benetan kalean eta espazio guztietan, baina kalean ere bai, horren aurren badagola herri bat, badagola indar bat guzti horri erantzuteko eta benetan euskaraz bizitzeko autu hori eta Euskal Herri Euskalduna eraikitzeko autu hori aurrera emango duena, ez? Eta mugimendu hori irudikatuko dugu abenduaren 7an Durangon, eta baitaren modu bat erantzuteko gure hizkuntza eta gure herria erasotzen nahi dien hoiei, ez? Bai, eta pixkat gatazka egoera hau, edo zapalkuntza egoera hau ikusarazteko, ez? Kalea atea, eta benetan euskaldunok euskaraz bizitzeko dakagun ezintasuna eta jartze zaizkigun zailtasun horiedanak salatzeko eta ikusarazteko. Indar erakustaldi bat izango da, aldarrikapen eguna ere beraz abenduaren 7 Durangoko azokan egingo duzuen manifestazioa, bada herritarrei esan nahiko zenieken mezurik? Bai, hori, pixkat esan dugunen aritik, badela momentua kalerateatzeko, euskaldun izateaz arrotzeko, eta konplejuak pixka gainetik kenduz, gure herrin, gure hizkuntzan bizitzeko eskubide hori aurrera eramateko ekimen bat eta determinazio bat dugula adierazteko, ez? Eta neurri hortan, norabide hortan, abendu 7ko hitzordua oso garrantzitsua dela, Durangon egon barra dugula euskaltzale guztiok, hori, azkenean Euskal Herri Euskalduna posible dela sinisten dugulako, eta hori Euskararen Errepublikan bidetik egingo dugula badakigulako edo hori delako gure iparra, ez? Bai, eta askotan egunerokoan oso individualetik bizi dugu borroka hori, ez? Eguneroko oztopua gainditzen, eta horrelako hitzordu batean ikusteko baita ere ez gaudela bakarrik, asko gehala, eta hori, desio deun edo aldarrikatza deun hori posible dela. Kolektiboaren indarra orduan, goraipatu beharra dago. Bai. Guztiz. Xehetasunak azalduta, zu mobilizazioaren xehetasunak azalduta, agurtza besterik ez zaigu falta bikote, mila eskerra Hamaika telebistan izatearren. Eskerrik asko zuei. Herritik irten nintzen aberasteko premiz, da lehen bezain pobre naiz ta aldatu herriz. Lehen txoriak neuzkan buruan bueltaka, gaur txoriak badauzkat baina burua falta. Nire zai, daudenak egon lasai, dirurik ez dut bialtzeko. Nire zai, daudenak egon lasai, gogoa baitut bizitzeko. Bertan bertako zu naiz bertakoak bezala, jainko zarrak nahi balu gorrotatu nazala. Bihar beste egun bat irtengo den ustean, ezer gehiago eska alnezaketukean.
Aupa, musikazale guztiek, zer moduz? Amen. Txata taldeko Xanti eta gure hildakoen jainko bideoklipe ikusteko gonbidapena luzatzei